Bueno, ni egoiz naiz, natorra honetatik eta zaldiak izan dugu kirkuk. Nik uste bitatik ez, bat arsteko beldurra, tentsioa hemen bestaldi jendea. Bestetik nik uste palaian korrik hasten dianen, nik uste behek ondo pasatzen dutela. Baina, bueno, ez da, idoi behek esan marko lukete. Eta aurreneko momentu bai dira, esan molken sartzen dianen, eta jasatuten, ostras, gaur zerroze pasako da. Eta gona iristen dira, hemen jende pila bat, musika, zaldi pila bat ez dianak ezagunak, eta bai, pentsatzen dut ez dela behantzako momentu oso zeitango, bai. Maili naiz, Antigotarra, eta nire behorra zuakin etorri naiz Antigoko zaldi lasterketa korrika itea. Eta gustatzen zaien zaldi bilarean korrika itea edo? Gogorra baldin bado, bai, bigunegi baldin badao nekatu iten di asko, ondoratu ite dituzte hankak, eta nahi haute area gogorra, horregatik itxo egiten dugu marea jeiztia dana zapalduta gelditzeko. Eta pista.